Sabin Ibas eta Gernika batzordeko bozeramaileak azalpen bideo baten bidez, aurten Gernikako bonbardaketaren 83. urteurrena dela eta koronavirusaren neurrien ondorioz hartu diren erabakiak azaldu ditu. Bizi dugun ezohiko egoera hau dela eta hainbat egitasmo bertan behera geratu dira. Asko izan dira inplikatu diren gizarte eragileak eta norbanakoak memoria historikoaren lanketan. Kanpotik ere, etortzekoak izan dira. Zartagudatik, Lleidatik, gure memoria eurena ere badena partekatzera. Ustekabeko urteurrena zalantzarik gabe. Bonbardaketa egunean etxeak suntzitu zituzten. Orain, babesleku bihurtu ditugu. Babesak zentzu osoa hartu du berriro, benetako indarra. Herritar gehienok beldurra partekatuz eta elkar zainduz, elkar babesten ari gara. Badaude hala ere, babesaren beste ikuspegia dutenak. Bizitzaren tasadoreak dira, eta prezioa jarri diote elkartasunari, konpromisoari. Ekonomiaren babes balioak lehenetsiz, negozioak, transakzioak eta mozkinak giza behar izanen gainetik jarri dituzte. Denon bizitzarekin espekulatuz, ez da ekonomia, gizatasuna baizik, koma egoerara eraman nahi dutena. Hala ere, zail dute. Gernika erraustetatik berpiztu zen moduan, oraingo honetan ere pertsonen arteko harremanak eta bizitza erdigunean jarriz, helburu komunak erdietsiko ditugulako. Zarata mediatiko eta beldurraren bonbardaketari ardura kolektiboarekin egingo diogu aurre. Gure memoria historikoaren sugarra piztuta mantentzeko beharra dugu, bonbardaketa gogora ekarriz. Baina era berean, ezin ditugu alderdi batzuk ahaztuta datuen maremagnuan honetan. Horrela, gogora ekarri nahi ditugu konfinamendua etxetik oso urrun eta bakartuta pasatzen ari diren herritarrak. Mendekuan eta suntsiketan oinarritutako espetxe politika are gogorragoa egiten da ezohiko egoera honetan. Beraz, mingarria da egiaztatzea gure agintariak isiltasunaz berdeinuz erantzuten dutela. Gogora ekarri nahi ditugu beste Gernikak, bonbardaketen isua sufritzen ari diren herriak, eta horren ondorioz familiak, etxeak eta herriak utzi eta heriotzaren bidaia eginez kanpaleku miserabeleetan pilatuta dauden errefuxiatuak. Non eta Europan, lukurreriaren territorioan. Gogora ekarri nahi ditugu tratu txarrak ematen dituenarekin etxean izututa bizi diren emakumeak. Finean, gogora ekarri nahi dugu ezohiko egoera honen ondorioa bestelako gizarte bat eraikitzea izango dela. Bestelako oinarrietan finkatua, askatasuna, ekitatea eta justizia soziala. Horixe baita babeslekurik seguruena. Ohar bat ere egin nahi dugu. Idatzia kandelen manifestazioa amaitzean irakurri ohi dugu. Oraingoan, hala ere, aurreratu egin gara. Idatzia baliatu nahi dugu jendea etxeetatik parte atzera deitzeko. Nola? Sirena hotza etxeetan sartzera gonbidatuz, leihoak zabalduz, eta gure babesleku partikularetatik argi txikiekin, kandela, linterna, mugikorra, memoria argituz ohiko kandelen manifestaziora egiten den orduan.